Badakizue zer iruditzen zaidan tristea? Esaera zaharrak galtzea. Horregatik, hemen dituzu ondorengo egoera batean zaudenean erabil dezakezun esaera zahar bana. Bazkalduko duzu? Gero, orain argigorriak ikusten ari naiz. Ni jaten hasiko naiz. Bai, bai! Dena janduzu? Zer bazkaldu behar dut nik orain? Egona dilo eta jango den mehen. Gogoratzen duzu aurreko udan menorkara egin genuen bidaia? Bai? Izugarria izan zen. Aurten ere gustura itzuliko nintzateke. Bai? Baina aurrezki guztiak gastatu genituen bidaia horretan. Arrazoi duzu. Dagoenean bonbon, eta ez dagoenean egon. Etxea zikina dago. Ez da inbesterako. Bai, bada, eta zuri tokatzen zaizu garbitzea. Gero egingo dut. Orain utzi da zuloa pur bat egiten. Geroa, alferraren leloa. Baten bat ezagutzen zenuen? Gehiago ezagutzen dituzu? Konta iguzu iruzkinetan.